Ez da konprenitzen ahalgerra. Aitona ospitalean dago bere familiarekin. Bere bilobei bere historioa kontatzen hasten da. Ama ospitaletik irteten da eta bere bilobekin geratzen da. Bere sentimenduak adierazten ditu. Bere bizipen gogorrak eta egoerak ezkulatzen dut. Lehen mundu gerrako sufrimendua transmititzen du bere bilobek jakin izaten. Aitona soldadutza hartu zuten dut Argeliako gerrara abiatu zen. Gerra bukatu ostean, tragedia handi bat gertatzen da. Zer gertatuko?